Gaia aldatuz, doinu aldatuz, beste bide baten txanda. Hau sentimentu egizkoa da, ez da soilik propaganda. Euskal Herritan maiz ibiltzen naiz, baina egia esan da, ez dut sinisten dinamika hau sorpresa handi bat izan da. Entzundan eukan eta baneukan ezagutzeko gogoa. Justu atzo Igorrek komentau eustan, anederra da giroa. Lehen kantua eta poteoa zan, ta hemen jente mordoa. Telebistetan ez da agertzen, baina hau aurrera doa. Aurrera doa eta elkartuta, gazte eta heldu nabarmenak. Ikus liteke etorkizuna, badaukatela gehienak. Ta lekzio bat ikasi dugu hemen bildu geran denak. Ez batetikan sor litezkela, bairik importanteena. Herri honetan izan behar da sarri egoskor edo terko. Naiz eta falta amaika lokalta amaika bitarteko. Ez dut sinisten esan ez hasi, dirata ez dagoz kieto. Egunen baten sinizgarri den zeo zerrera ikitzeko. Alaxe da bai argatik dago, mai ingurua betea. Ez dut sinisten eslogan bat da, zintzoa eta potentea. Naiz sinisten dut esate horta, pasanaian den jentea. Peligrosoa ez alda beti, sinisten dut esatea. Guk badakigu zer ez dugun nahi, baina ezer nahi genuken. Zehaztasunak ezin dau beti, gure barrutatik urten. Baina hori bai sinisten dabe, igual zeo zeren baten. Zehatzo 3 ordu egon dadagoz, honek Benito entzute. Hiru orduan esan alduzu,
Benito entzuten egiz. Hauek belarri zentzungo zuten, ikusiko zuten begiz. 3 orduan ordu asko da, utsa 5 minutu balitz. Bizkaia maite kantatu alzun, 310 aldiz.